nobedadeak ez omen dira izan gehien saldu direnak. Gu joan ginen Trabuku goikoara, han dastatu nuen estreinekoz txahal mingaina saltzan. Elkarrizketatu gintuen irantzun mentxakak artean aurrak ginela. Zer egiten zuten nafar batzuk Durangaldeko landetxe hartan? Begiratu nituen buruzoiak aitaren sorbaldetatik, Uribarri kaleko liburu eta disko azokan nintzela. Ez nekien nortzen Israel Pagaldai Maiztegi. Neu jaio nintzen urteko abenduan, ez nekien nortzen Israelen ama. Zerkil zuen, nola kutsatu zen. Garai hartan, ez zegoen telebistarik oraindik Merzez Karrikako guretxean. Ez nekien non zegoen Maria Goreti Eskola. Handik hamabi urtera Fermin Muguruzaren sound system erosi nuen karpa erraldoian. Ez nekien, urte hartako apirilan Arantxa Iraolak idatzi zuela Euskaldunon egunkarian. 1987an iesa zuelako eskolatik botatako ume bizkaitarra hil eginda. Guk igo genuen legutiotik Urkiola eta uste genuen meteorito bat zegoela santutegiaren parean. Ez genekien, Hendaiara bisita egiten genion Nati Garmendia ere bere haurtzaroan Durangoko zeroren gana bidaliko zutela barneko ikasle. Gora begiratu eta jasotako saskiak ikusten nituen, gurasoek esaten ziguten, galduko bagara, hemen elkartuko gara, ados? Ez genekien eskailera horietan genbiltzan bitartean, zer gertatu zen Pinondon, Momotxon eta Kalebarrian. Guk nahi genituen ikusi Txirrimirri eta Txiribiton. Ez genekien San Roke burun 1964an gertatu zena. Nahi genituen bildumatu egutegi guztiak, eskatu genituen postuz postu. Ez genekien, Aramotzeko saihesbidean 83an egin nahi zutena. Gu joaten ginen, Laboralen kutxazainera diru ateratzera. Bagenekien 36an Otxandion gertatu zena. Bagenekien Durango bombardatu zutela. 250 hildako, Aviazione Legionaria, Legion Condor. 1934koa ez genekien, Fernando Zunzunegi, Teodoro Díaz eta Luciano Domínguezen 6 hilabetetako kartzela zigorra. Ez genekien, Jose María Galíndez, Gregorio Larrea eta Pedro Miota tirokatu eta hil zituztela Guardia Zibilek. 6 eguneko greba bat eta okinak, laborariak, txoferrak, enplegatuak, elektrizistak, saltzaileak, fundiziokoak, burdinbidekoak, soldadoreak zigortu nahi zituztela. Nahi genituen, Artisau azokako ezti eta gazta guztiak, eta ez genekien 1968ko maiatzak 11an Guardia Zibilak tirokatutako Alberto García Russo, 21 urteko litografoa, Kalebarrian bizi zela. Ez genekien Guardia Zibilak tirokatutako Jesus Maria Arrazola Txiki, 20 urteko kaldereroa, Goienkale inguruko giroetan ibili zela. Gu joan ginen Durangora, oasira doana bezala, pailazuen, idazle sakratuen eta izarren bila. Desagertuko ziren bilduma arrakastatsuen aleak eskuratzera. Durango ere mundua zen, jendeak eman zuen muxo aurrenekoz, fasistek 10 pertsona hilak zituztenan ere, bankeroek jaso zuten hilero hipoteken errenta, bikoteak hautsi ziren eta erditu emakumeak, Zakarias de Bizkarrak egiten zuen karrera.